Bueno, nik nire kasuan behintzat, nire lehen urratza izan zen desikaste ariketa bat, ez? Dekonstrukzio ero deseraikitze ariketa bat, ero ni garai hartan ez dut nuen moduan deskolonizazio psikologiko ariketa bat, ez da? Nik uste dut hori dela gakoetako bat, ez? Eta hori dela egiten hasi behar dugun edo hasita daude, badakit jende asko hasita dagoela, baina bueno, niri beranduago tokatu zait, eta baina iruditzen zait gure buruak askatu behar ditugula. Eta askatzeko ezinbestean egin behar dugu, orain arte urte askotan ikasi dugun hori, nolabait egin behar du dekonstruitu ero deseraiki, ez da? Oso normalizatuta eta oso naturalizatuta ditugu ideia asko, kontzeptu asko, errealitate asko, eta nik uste dut horrek apurtu egin behar direla, ez da? Bueno, niretzat gakoetako bat oso gako sinplea izan zen, bueno, alde batetik Joseba Ariz Navarretaren Pueblo y Poder liburua, baina baita ere maila argiago, xumeagoan, ero sinpleagoan adibidez Paco Aristiren independentziaren paperak, ez da? Adibidez, instituzioei dagokionez, ez da? Beti, bueno, ni zuzenbide ikasketak egin dituen eta instituzioak, gure instituzioak zirela sinetxian nengoen, ez da? Udala, diputazioa, jaurlaritza, euskal instituzioak, ez da? Bueno, nik uste dut oso garbi ikus daitekela, ez direla gure instituzioak, ez da? Beste bi estatutatik aginduak diren, instituzioak diren neurrian, bueno, ez dakit, baten batek instituzio kolonial hitza erabiltzen du, nik uste dut administrazio kolonial terminoak oso ondo definitzen duela, ez da? Beraz, ideia simple hori adibidez, ez? Hauteskundeen emaitzak dira geureak ez diren instituzio batzuk kudeatzeko aukeratzen diren pertsonak edo politikariak, ez da? Orduan, bueno, hor, halako desikaste batetik, nik hain desikaste simple batetik, adibidez nik erabaki nuen, ez bozkatzea gehiago, ez da? Bueno, ez direlako gure instituzioak adibidez, ez? Eta iruditzen zait, apur bat desikaste honekin lotuta, badagoela baita ere oso kontrako norabidean datorkigun momentu politiko honetan, kontrara datorkigun iritzildo bat, ero mugimendu bat, ez? Eta hain zuzen ere da, erabakitzeko eskubidearen inguruan momentu honetan sortuta dagoen bueno, lidergotza intelektuala, o ez dakit nola definitu, ez? Gaur egun orden intelektuala eta norrez, nik ez dut epaituko, ez da? Baina hor egin dautu bat, eta da, erabakitzeko eskubidera ahalik eta jende gehien batzeko, nolabait erabaki da bereizten gaituzten ikurrak, adibidez espainolengandik eta frantsesengandik bereizten gaituzten ikurrak, horiek ez ditugula azpimarratu behar. Azpimarratu behar ditugula beraiekin batzen gaituzten, ero beraiekiko gerturatzen gaituzten ikurrak, ez da? Alde batetik hori, beste alde batetik badago historiaren desprestigio bat baita ere, ez? Berdin da nundi gatozen, iraganak ez du axola, ez? Hartu behar dugu gaur egun daukagun errealitatea. Orduan, ni esaten ari nahi zen desikaste prozesu ezinbesteko hori, nahi baldin badugu etorkizunean herri hau independentziaren bide eraginkorrean kokatu, justo, hain zuzen, esaten ari nahi zen desikaste prozesu horrek badu mehatxu bat, momentu honetan ikuste dut, dena hain zuzen ere hori, ez? Erabakitzeko eskubidearen filosofia horretatik, erabakitzeko eskubidera jende gehiago batzeko, nolabait gure identidade ikurrak, eta iruditzen zait gure identidade ikurri gabe ez goazela inora, orduan guk noski ditugula bereizten gaituzten identidade ikurrak, euskaldunak behar du espainol bat aurrean eta behar du frantses bat aurrean, bere alterregoa delako, hau da, berak behar du bere izateko arrazoia justifikatzeko bereizketa hori egitea, ez da? Eta orduan bereizketa hori ezabatzeak, ero hor azpimarra ez jartzea, iruditzen zait gure kalterako dela, ez da? Orduan pixkat hori, ez? Lehen urratz horren inguruan ni pentsatzen jartzen naizenean iruditzen zait dekonstrukzio ariketa bat egin beharko genukela, eta herri honetako jende askoren, jende independentista eta euskaltzale eta abertzale askoren buruak nolabait askatu beharko genituzke, ez? Eta iruditzen zait momentu honetan zoritxarrez badaukagula hor, bueno, modan dagoen eta diskurso politiko bat bideratzen ari den korronte oso bat, identidade ikurreak auzitan jartzen ari dena, historiaren kontra egiten duena, historia desprestigiatuz, inkluso iritsi direna momentu baten abertzaletasunaren, euskaltzaletasunaren kontra ere gauzak esatera, euskaldunak desagertu egin behar duela, euskaldunak bere buruaz beste egin behar duela, lotzen da abertzaletasuna pixkat zaharkitua dagoen diskurso batekin, orain dela gutxi entzun diot bati esaten
abertzaletasuna bukatu da, ez dakigu orain zer etorriko den, baina hori ja bukatuta dago. Orduan, iruditzen zait, abagune honetan eta gaur egun daukagun egoera politiko honetan, ezinbestekoa dela apur bat, hildo bat, gero eta indartsuago jartzea, ezta? Badaukagulako beste, hildo bat, momentu honetan azelerazio prozesu bat bilakatzen ero, azelerazio prozesu baten sartu dena, hain zuzen ere, orain arte, geneuzkan oinarrizko kontzeptu askoren kontra eginaz, ez? Eta horregatik iruditzen zait funtsezkoa dela besteok beste horretan bide bat sendo egitea, ez?